Kaixo, Xabi Junaz, musikaria. Eta ja da, puntu hontan galdu egin dut gauza biren kontua astuta daukat, ez dakit. Lehenengoa da, zenbat egun daroa gauzan etxean sartuta, aspaldi galdu neban kontu hori, ez dakit, 20 baino gehiago izango dira, segurazki, 30, ez dakit. Benetan ez dakit dala. Eta bigarren gauza da, oin pentsaten hasi nazenean, bideo hau grau berne bala, zenbat urte daroa da ni izaten Harrapasankeko epaimaikide. 5 behintzat bai, 6 be bai, agian 7, 8 igual, pilo bat denbora, pilo bat urte. Eta oso posik nago, ze aurton be, Harrapasanki zinda jauz, diseinu bereziontako coacha izango naz, eta herrikitan nago zuon ikuskizunak, zuek prestatzen zabizen horrek gauzak ikusteko, bai? Horren arira, gurako neuke gomendio bi emon, kasu hontan taula ganean zagozenean, edo zuon ikuskizuna prestatzen edo egiten antzesten zauzienean, ezta? Lehenengo gauza da, aske sentitzea, libre sentitzea. Zergatik, ganera garaiotan gauzala men sartuta eta libertadea, askatasuna, sasi askatasun bat izan aldan momentu hontan, gure artea egiten gauzanean, gure arteari musika, ez dakit, mugimendua edo ganadalakoa gabizenean ipinten, gu aske izateko momentu oso on bat da, ezta? Eta aprobetxatu behar dugu hori, aprobetxatu behar duzue hori, askatasun puntu hori daukazuela artistak zarielako eta aprobetxatu behar da momentu hori. Beraz, lehenengo gomendio izango zen hori, izan libre, izan aske zuen antzeslan, musika, magia edo da, nadalako egiten duzuenean, ezta? Eta hortik, horren arira, esango dugu, bigarren gomendio bat daukat zuontzako, dala, ez dakit zelan azaldu. Zuen historia, zuen mundura joan askatasun hortan, bai? Libreak zarie, bai, lortu dozu hori aske zarete momentu hortan. Bueno, nik nire kasuan adibidez, gustatzen jata imaginatzea nagoala bideoklip baten barruan, bai? Nire historiari irudiak ipinten deutzadaz, nire buru barruan, ezta? Eta hori eskatuko dutzuet edo hori gomendatuko dutzuet egitea, bai? Askatasun hortatik haratago joatea momentu hortan eta zuen mundu hori sortzea, bai? Zuen bideoklip hori sortzea, nire kasuan bideoklipa da, zuen kasuan ez dakit zer asmatu behar dozuen, baina horreri bueltak emon, bale? Askatasuna, lehenengo gomendioa libre izan, da bigarrena zuen mundu hori aurkitu, bai? Artisten barneko mundu hori, barruko mundu hori aurkitu behar dozue, bai? Eta hor gozatu. Zaskarean hori izango zen hirugarren gomendio bat, baina dana laburbiltzen dagoena, zetako gagoz hemen gozatzeko, bai? Beraz disfruta. Eta, bebai komento behar dugu zer ez dugun egin behar, edo zer ez egin behar taula ganean gagozanean, ez den atoki batean gagozanean, edo zuen kasuan, zuen etxean, bai bideoa grabaten, edo ensaiatzen, edo danadalakoa. Oso nervioso ipintea eta ez konfiatu egiten zauzien hortan, esan gura dut. Beti ipiniko gara urduri, hori normala da eta neure ustez osasuntxua da ipini bargare. Euki behar dugu urduritasun puntu hori, ni ontxe bertan, hau grabaten nau, kamera naurrean eta urduri nau, baina ez da txarra hori. Txarra da, gugan konfiantza ez daukagunean eta horrek ipinten gaitu nervioso. Ipinten gaitu urduri. Orduan arazo bat daukagu, arazo edo, konpontzeko gauza bat.
Eta hori da konpondu behar dozuena, hori da sekula ez dozuna egin behar. Artistak zarie, artistak benetan konfidantza auki egiten zauzien hortan. Eta hori lortzen badozu, zuengan konfidantza hori badukazue, esari sekula nervioso ipiniko, era txarrean. Nervio puntu bat bai, urduritasun puntu bat bai eukiko dozue, baina hori ona da. Disfrutatu urduritasun hortaz be bai. Eta beste barik, esan deutzuedan lehen, kriston gogoa daukat zuen ikuskizunak ikusteko, eta ametik mozu handi bat, eutxi goiari, bizi dugu zan hemen garaiotan, eta